txikitan bezain formala zara. Esango neke formalagoa orain txikitan baino. Txikitan beti apurate zapoagoa, esango neke. Nola ospatzen dituzue garaipenak? Badago parrandarik txirrindularien artean? Etapa garaipenak ezin izan, normalen ez dira asko ospatzen, ze hurrengo egunean beste etapa bat dator, claro, eta ez da planajearekin hurrengo egunean urtetzea. Baina, txampan botillatxo bat zabaltzen dugu, eta normalean postre holan gozoren bat, tiramisuren bat edo zoze prestatzen da. Eta ezer berezirik, azkenean, pixkate sobremesan geratu eta asko luzatu gabe lotara hurrengo egunerako. Oin, ja behin lasterketa bukatzen danean, batez be 3 asteko itzulietan beti gau bat bertan geratzen gara taldeakin eta 3 asteko abentura horreri bukaera emateko eta pixkate tentsioak eta lasaitzeko, parranda pixkate egoten da. Sarritan etxeko jentea edo emaztean eskalagunak hurbiltzen dire geugaz ospatzeko eta giro polita egoten da eta aukera on bat karreratik kanpo jentea pixkate ezagutzen joateko. Inoiz jan duzu debekatuta zeneukan zerbait entrenatzailea enteratu gabe, gozoren bat edo? Azkenean ez da dieta guk zaindu beharreko zer da, baina egunean 4.000 kaloria erretzen daren pertsona batek nik uste ez dabela gehiegik eskatu behar postre bat edo bi jatearren, ez? Normalean nahi dutena jaten dut eta bai neurtu behar dutela, gehiago laburrez gelditzeko pasatzeko baina. Zein ariketa gorroto duzu? Gimnasiora joatea gorroto dut. Ez dakit, gustatzen barruan ariketa egitearen sentsazio hori izerdia botatzen eta iseri barik hori gorroto dut. Eta aurre denboraldian gimnasiora joan behar nazenean, konbertsazio askori gabe alik eta azkarren ariketa bukatzen saiatzen az, kanpora urtetzeko. Eta baita bai gogoratzen dut koronavirusen sasoi hartan zenbat ordu pasatu behar izan dabezen rodilloan entrenatzen eta hori bai gogorra izan zala. Nori zulatuko zenioke bizikletako gurpila? Ez dakit... Bateri bez, espada. Igual pizkat desinflau astiro joateko, baina zulatu ez dut zulatuko inori ze. Nahiko arrisku dugu inoren gurpila zulatu barik pelotoian. Listo.